Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 11, hortzeguna asteragoaz titularrekin. Iruñeko udal gobernuan krisia dagoela diote Ezkerrak, Podemosek eta Arantzadik. Iruñeko udaleko dieta sistema dela eta kontuen epaitegiak irekitako prozedimenduaren aurrean gero Abaik Nafarroako kontuen ganberari egin dio Yolanda Barzina eta Enrique Maia alkate ohiak ikertzeko eskaera. Ultzamako biogas plantaren auzi ikertzen ari da fiskaltza ere. Gaur da azken eguna Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea eremu mistoan sartzeko 53 eskaera erregistratu dituzte dagoeneko. Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari egin dizkion aldaketekin kezkatua agertu da kontseilua. Labek ere, erabateko desadostasuna adierazi dio Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari egin dizkion azken aldaketekin. Iruñeko udalak eta mankomunitateak hiriaren erdialdean zirkulazioa baretzeko jarduera planaren aurkezpena egin dute. Euskarazko ikerkuntza bultzatzeko 180 ikertzaile bilduko dira Iruñan Ikergazte Kongresuan. Albisteekin hasteko Iruñeko udal gobernuan krisia dagoela diote Ezkerrak, Podemosek eta Arantzadik. Zehatzago esanda Pio 12. etorbidean ikusi dute krisia. Dena den, honen inguruko azalpenak emateko prentsaurrekoa eskaini dute gaur goizean. Arriskurik inundik ere gure aldetik noski, ez dago aukerarik. Hau da, gobernu bakarra osatzen altzena, 2015ko emaitzarekin, hauteskundetako emaitzaiekin, eta hor, bete-betean gaude eta aurrera jo nahi dugu. Zerbait nahi baldin badugu da, benetan akordio hori, han egin genuen akordio hori, jakitea norarte bete dugun eta zer falta zaigun eta betetzeko ahalmen guztiak hor jartzea zerbait nahi badugu. Eta bestaldetik zer egin dugu gaizki, nik uste dut hori, pixka bat bagatoz partido politiko tradizio horretatik hori Europa osoan hausten ari da, hemen ere bai, eta ikusten dugu genuen bezala hauteskunde aurretik laukoteak ez duela batek indar gehiago beste batek baino ez du inork inposatzerik ezer, laukotea benetakoa izan behar du eta konsensuskoa izan behar du, eta hor nik uste dut lan taldea anitzak sortzea dela pixka bat behar dugun lana egin eta hor ikasi behar duguna. Mugikortasunak eta zehatzago Pio 12. etorbidearen auzian ikusi dute krisia batik bat, baina agian sustrai sakonagoak dituela esan dute komunikabidetara igorritako oharrean. Hala, laukoak osatzen duen gobernu taldearen krisia deitzen diotenaren berri emateko agerraldia egin dute gaur goizean Iruñeko udaletxean. Zuk atzera botatzen baduzu bista ikusiko duzu, mugikortasunean ez dugula erabaki bat ere hartu. Atzo izan zen lehenbizikoa horrela pixka baten jundia handikoa dena, eta horrek esan nahi du gauz asko, ez? Beste arlo batzuetan guk konturatzen gara asko hasi gerala egiten, baino ere bide luzea falta dela, ez? Esango dugu parte hartze prozesuan edo analizia egitea plantilla nun dagoen eta zer dagoen da arlo bakoitzak hor atzerapen ikaragarria dugu eta guk ikusi nahi dugu benetan hor posible dan ere aurrera paso handi bat ematea. Ulertzen dugu gauzak zaila direla hasten, baino ja hasi gerala, ja 2 urte daramagula zer nun jarri behar dugu, nun kokatu behar dugu gure indarrak aurrera botatzeko. Bai, parte hartzea da bat, nik uste dut, ez dakit, jarriko nuke ere etxe bizitzaren historia, nik uste dut hor garbi eta argi dugula jende asko eta asko etxe bizitza duin baten beharra daukala eta egin dugunakin ez dala nahiko. Hor daude bankuetxeak haiekin nola solasean jarri gure gana ekartzeko etxe bizitzak eta jartzeko aurrera pasu nik uste handiagoa bat behar dugula.
Iruñeko udaleko dieta sistema dela eta kontuen epaitegiak irekitako prozedimenduaren aurrean, Geroa Baik Nafarroako kontuen ganberari egin dio Yolanda Barzina eta Enrique Maia Iruñeko alkate ohiak ikertzeko eskaera. Justitia et Veritas elkarteak dieta kobratzea leporatzen dio Barkosi. Geroa Baik Nafarroako kontuen ganberari egin dio Yolanda Barzina eta Enrique Maia Iruñeko alkate ohiak ikertzeko eskaera. Argudiatu du Justitia et Veritas elkarteak Barkosen kontra zinegotzi eta diputatu izan zen garaian kobratutako dietengatik egindako akusazioak ez duela kolokan jartzen presidentearen jarduera, baizik eta Barzinaren eta Maiaren agintaldietan indarrean izan zen dieta sistema osoa. 1989tik 2013ra. Hori ikertzeko ikerlari bat izendatzeko eskatu dio Geroa Baik kontuen ganberari. Dieta kobratzea leporatzen diote Barkosi, euren iritziz kobratu beharrez zituenean. Itziar Gomez Iruñeko udaleko Geroa Baiko bozeramaileak argitu du Uxue Barkosi erreklamatzen dizkioten 208.000 euroak Nafarroa Bai eta Nafarroa Bai 2011 taldeek urte horietan jaso zuten dirua dela. Gaineratu du gezurra dela Barkosek Madrilen zegoen bitartean dieta kobratu zituela. Auzia epaitegietara eraman dutela ere esan du eta salaketak ez duela aurrera egin. Nafarroako presidentearen kontra jarri dute salaketa, baina Geroa Baik azaldu du Barkosi dioten erra dagoela horren atzean. Nafarroako udalean izan den dieta sistema 22 urtez erabili dela eta dieta horien ordainketaren ardura Barzina eta Maiarena dela. Koldo Martinez Geroa Baiko bozeramaileak adierazi du haiek agindu zutela sistema eta haiek agintzen zituztela ordainketak. Martinezek gaineratu du Justitia et Veritasen salaketa 2015ean Nafarroako erakundetan izan zen aldaketaren kontrako kanpaina baten barruko erabaki bat dela eta aspalditik ari zirela hori prestatzen. Ultzamako biogaz plantaren auzia ikertzen ari da fiskaltza ere. Nafarroako kontuen ganberako presidente Asun Olaetxeak berretsi du Ultzamako udalak ez zuela legea bete planta eraikitzeko kontratazioetan. Nafarroako kontuen ganberak txostena egin zuen Ultzamako biogaz plantaren inguruko irregulartasunen berri emanez eta txosten hura bertatik bertara azaldu du Olaetxeak kameran. Kontrataziorako legeak ez zirela bete esan du, proiektua idatzi zuen enpresako bikide kontratazio mailan zeudela, kontzeptu berberagatik bi ordainketa egin zirela. Gainera, jakinarazi du Nafarroako fiskaltzak ere abiatu duela ikerketa auziarekin. Hainbat dokumentu eskatu dizkio fiskaltzak kontuen ganberari. Hori guztia gertatu zenean, Patxi Perez zen Ultzamako alkatea gaur egun UPNeko zuzendaritzako kide da eta aurreko legealdian Jose Javier Espartzaren albokoa izan zen landa garapen eta tokiko administrazioko departamentuan. Nafarroako foru gobernuak planta eraikitzeko emandako bermeak arautegien barruan daude Olaetxearen arabera, baina proiektua gehiegi finantzatuta egoteko susmoak ere badituztela onartu du Olaetxeak, landa garapen departamentutik ez ezik ingurumenekotik ere jaso zituztelako laguntzak. Eta hori guztia egin eta diru publikoko 3 milioi euro plantara bideratu ostean txostenak jaso du azpiegitura 4 urte ere ez zela egon martxan eta gero udalak bahituta egon zela. Baztertuta dago orain planta eta elkartea hartzeko dunen lehiaketan eta hondakinen arazo konpontzeko eskatzen jarraitzen dute inguruetako abeltzainek. Unai Ugalde Geroa Baiko legebiltzarkideak salatu du auzi honek erakusten duela batzuek iraganean nola kudeatu zituzten instituzio publikoak. Patxi Perez gaur egun UPNeko zuzendaritzak kide dela azpimarratu du Ugaldek eta hori kontuan hartu behar dela dio. Adolfo Araiz EH Bilduko hautetxearen arabera UPNren kudeak eta ereduaren aribidea da hauxe. Mari Carmen Segura UPNeko bozeramaileak salatu du bere alderdiari eraso zuzena egiteko baliatu dutela auzia Geroa Baik eta EH Bilduk, baina gogora ekarri du kontuen ganberak ontzat jotzen duela Nafarroako gobernuaren jarduna. Eta gaur da azken eguna Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea. Dagoeneko 53 eskari erregistratu dira eremu mistoan sartzeko. Bertzalde, Zizurzendeako UPNek eremu mistoa utzi eta eremu ez euskaldunera pasatu nahi du. Gaur bukatuko da Nafarroako eremu linguistikoak moldatzeko lege proposamenari zuzenketak aurkezteko epea. Eta azken orduko ez ustekorik ezean 53 udalerri
eremu ez euskaldunetik atera eta eremu mistoan sartzeko proposamena tramitatuko dute Nafarroako gobernuari eusten dioten taldeek. Iragan otsailean abiatu zen prozesu parlamentarioa udalen beraien eskaera bati erantzunez. Hasiera batean 11 udalerrik onartu zuten eremu ez euskalduna uzteko mozioa. Lege proposamenaren tramitazioak iraunduen bitartean ordea laukoiztu egindako kopuru hori. Azkenan, 39.000 herritar ingururi eragingo die aldaketak. Lehen egunetan Lizarra inguruko herri txikiek eskatu zuten aldaketa, baina azken hilabeteetan hegoalderago mugitu da marra eta tamaina handiko zenbait udalerrik ere bat egin dute proposamenarekin. Eremu mistora pasatzeko eskatu dute besteak beste, Tafaia, Zangotza eta Herriberriko udalek. Lege proposamenean azaltzen diren 43 udalerriez gain ordea, badira zalantzan dauden beste bi kasu ere, Genebilla eta Nazar. Mozioa aurkeztu dute udal horietan, baina oraindik ez dute eskaera parlamentuan tramitatu. Lege proposamena behin betiko onartu aurretik foru araubideko batzordean eztabaidatu beharko dute legebiltzarkideek, heldu den maiatzaren 23an izanen da hori. Genebilla eta Nazarren bezala haiegin ere azken unera arte itxaron dute zirt edo zart egiteko. Atzo bozkatu zuten eremu mistora sartzeko mozioa udalbatzan eta ezezkoa gailendu zen. Dena den haiegikoa ez da eremu mistoaren inguruan sortutako polemika bakarra. Mainerun esate baterako herritar talde batek eskatu zuen eremu aldaketa eta udala mugitzen ez zela ikusita 168 sinadura aurkeztu zituzten. Herriko erroldaren 150tik gora. Maineruko udalak baina beriari eutsi zion eta mozioaren kontrako botoa eman zuten zinegotzi gehienek. Bada baita kontrako eskaerarik egin duenak ere, zizurtzendeak UPNren gehiengo absolutuarekin eremu mistotik ateratzea eskatzeko mozioa onartu du. Atzo egindako bilkuran manifestariak bildu ziren mozioaren kontra eta oihu itxistu eta 7 zinegotziren kontrako botoi jaramurik egin gabe, UPN gehiengo absolutua baliatu du mozioa aurrera ateratzeko. Parlamentuan sartuko duten mozioa kontrakoa egiteko epea amaituko den egunean, hau da, udalerriak eremu euskaldunan sartzeko eskaerak egiteko epea amaitzen denean. Eta albiste gaigo utzi dizkigu gaurko egunak, administrazioan euskararen erabilera arautuko duen foru dekretuari Nafarroako gobernuak egin dizkion aldaketekin kezkatua agertu da kontseilua. Kezkatua agertu da kontseilua Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari egin dizkion moldaketekin. Kontseiluaren iritziz jatorrizko ajea du gobernuak aurkeztutako dekretu egitasmoak, Baskuentzeren legearen zonifikazio bere egin duelako. Legea eraisten ez den bitartean, betikotu egin da Nafarren arteko bereizkeria eta dekretu egitasmoak berretsi besterik ez du egiten eskubidei maila desberdinetako Nafarrak daudela. Kontseiluko idazkari nagusi Paul Bilbaoren esanetan, Nafarren arteko kohesio indartzeko aukera zuen Nafarroko gobernuak aipatu dekretuaren moldaketaren bitartez aitzitik urte batzuetarako hipotekatu egin duela gobernuak herritar guztiek aukera berdinetan euskaraz bizitzeko duten eskubidea. Elementu positiboei dagokionez, egoki iritzi dio kontseiluak hala nola herritarrak euskaraz artatzeko neurriak bultzatzea, zerbitzu zentraletan edo euskara planak egitera derrigortza legeak ezarritako eremu misto zein ez euskaldunean besteak beste. Gabeziei dagokienez, hasteko, argitu behar da Nafarroako gobernuak ez duela harreman egokirik bideratu euskalgintzarekin dekretua lantzeko. Lehen zirriborroari ekarpenak egin zizkion euskalgintzak, baina ondotik ez du aukerarik izan. 3 idazketa izan ditu dekretuak eta tarte honetan irabazi baino galdu egin du kalitatea. Besteren artean dekretuaren helburuetatik kendu dute hizkuntza erabiltzeko irizpideak ezartzea, eginkizun nagusietakoa beharko bazuen ere, baztertu da administrazioen artean lankidetzan aritzea eta koordinatzea dekretu ezartzeko eta udalei laguntza emate hutsa bihurtu dute. Era berean dekretuak zerbitzu zentralei Nafar guztiei euskaraz hartatuak izateko eskubidea bermatzea aginduko zuela hedabideetan zabaldu bazen ere, azken idazkietan soilik zehazten da horretarako neurriak hartzera bultzatuko dituela. Tamalez, dekretu egitasmoak ez die bermerik ekarri, iaz, hizkuntza aukera berdintasunak kalean eskatu zuten milaka nafarrei. Eta ildo beretik LAB sindikatuak bere desadostasuna adierazi du Nafarroako gobernuak foru dekretuari egin dizkion azken aldaketekin.
Lab sindikatuaren iritziz, Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari egindako moldaketak ez dira azalekoak. Edukia nabarmendi aldatu baita hiritarren hizkuntza eskubideak murriztuz, zonalde misto eta ez euskaldunean batik bat. Labek prozeduran seriotasun falta sumatzen du. Otsailean lehenengo zirriborroa ezagutzera eman zen, sindikatuek ekarpenak egin ondoren onartutakoekin bigarren bertsioa idatzi zen, baina martxoan administrazioko mahai orokorrean bozketaren bezperan aldaketa berriak egin ziren. Pasaden astean argi gelditu ez diren arrazoiak medio direla, laugarren bertsioa mahai gainean jarri zen. Martxoko mahai orokorrean Lab abstenitu egin zen dekretuaren euskararen normalizaziorako bidean lagunduko zituzten aurrera pausuak balioesten zituelako. Hala ere jarrera kritikoa zeukan Baskuentzeren legea ontzat emanez zonifikazioari eusten ziotelako eta ez zuelako bermatzen Nafar guztien eskubidea administrazioaren aurrean hizkuntza aukeratzeko. Behin betiko bertsioa izanen denaren aurrean Labek forma eta funtsa kritikatu ditu. Batetik, arrazoi garbirik gabe mahai orokorretik pasatutako dokumentua berriz aldatu izanagatik, eta bestetik, bertsioz bertsio egindako aldaketan atzera pauso nabarmenak daudelako. Besteak beste, hiztunei aitortutako eskubideak gero eta murritzagoak direlako, euskara hizkuntza gutxituaren normalizazioa zailtzen joan delako eta proposatutako agertokiak gero eta antza handiagoa laukalako UPN-ek utzitako egoera diskriminatzailearekin. Baskuentzeren legea Nafar guztien hizkuntza eskubideen benetako aitortza eginen duen lege berri batekin ordezkatu behar da Lab sindikatuaren iritziz. Lab langile eta hiritarren hizkuntza eskubideak aldarrikatzen jarraituko du. Prest dago Nafarroan euskararen normalizazioaren norabidean aktibotki lan egiteko eta ekarpen positiboa egiteko. Iruñeko udalak eta mankomunitateak hiriaren erdialdean zirkulazioa baretzeko jarduera planaren aurkezpena egin du. Iruñeko udalak eta mankomunitateak hiriaren erdialdean zirkulazioa baretzeko plana aurkeztu du. Tartean oinezkoentzako kaleak eta autobusa aldezarrera hurbiltzea hain zuzen ere. Sanfermina pasatu eta gero hasiko dira plan horretan jasotako lanak egiten. Erdigunea baretzeko planak hiri jasangarriagoa izatea du helburu. Dozena bat aldaketa aurre ikusten ditu. Adibidez, Ensantxe eta aldezarrean batez ere trafikoa baretu, hau da pribatuak diren ibilgailua gutxitu eta publikoak direnak sartzen uztea. Oinezkoak eta bizikletak lehenetsi nahi dituzte plan honen bidez. Bueno, mankomunitatea dakizuenez, mugikortasun planean batean lanean ari da. Plan horrek eta gaur aurkeztu du Iruñeko udalak aurkezten duen baretze planak bat egiten dute mugikortasunean eta plan horrek bi lan hildo zehatzak dauzka. Alde batetik adostasun politikoa eta bestetik parte hartzea. Egia da, mankomunitateak lantzen ari den mugikortasun plan horrek zehazten duen eremuan adostasun politiko bat dagoela. Hau da, mugikortasun eredua aldatzea Iruñe herrian. Iruñeko udalak ere lanean dabil lan hildo horretan eta pozten gara erabat mankomunitatetik. Uste dugu momentu oso honean gaude hiri mugikortasun eredua aldatzeko. Eta batez ere gurean tokatzen zaigun eta Iruñe herriko mankomunitateekin daukan eraginaren aldetik, batez ere autobusarengatik zerbitzu horrek zerbitzu unibertsala da, hau da, pertsona guztiak igo daitezke autobus batean, eta modu horretan hiriaren mugikortasuna bermatzen dugu. Eta mugikortasun planan eta baita baretze planan beste klabe bat izan da parte hartzea. Oso garrantzitsua eta hola nabarmendu du Josebak, zein da parte hartzaren garrantzia. Bai, hiritarren aldetik, baita ere merkatarien aldetik eta baita ere administrazioen aldetik. Uste dugu administrazioen aldetik eta gu ikusi mankomunitatetik jaso den iritzia hilabete hauetan lanean ibili garen bitartean, oso aberasgarria izan da lana. Bai, hiritarrekiko eta baita ere kolektibo ezberdin batzuekiko egindako lana eta baita ere administrazioen arteko lana. Suposatzen du lan egiteko eredu berria eta eredu hau orain arte ez da eman, ez da nabarmendu,
eta hemendik aurrera aurrekari bat izatea espero dugu. Eta beste aldetik ere nabarmendu nahi ditut zeintzuk diren autobus zerbitzurako onurak. Alde batetik, hiru linea hurbilduko ditugu Alde Zaharrera, 4, 9 eta 12 lerroak dira. Hauek eta datu bat ematekotan 2016an 10,7 milioi bidai suposatu zituzten, 3 linea hauek, beraz oso linea potenteak dira, eta modu honetan ere eskaera historiko bat asetzen da. Bai bizilagunen partetik, merkatariak eta baita ere autobusa erabiltzen duten pertsonengan. Beste bat da, Paulino Caballero jaitsiera eta Base Nafarro etorbidearekin lotura, hor ere egin behar da aldaketa bat, eta horrek onura handia izango du alde batetik Merindades plazako plaza bere erabilera murriztuko duelakoan 33 giro ordutan, eta bestetik ere 2-3 minutu irabaziko dira linea bakoitzeko. Eta azkenik ere 9. linea, bere maiztasuna eta hobetuko da 12 minutuetatik 10etara. Neurri guzti hauek argi dugu lan mugikortasun planak zehazten duen helburuetan bat egiten duela, hau da, bizilagunen bizi baldintzak hobestea eta mugikortasun eredua aldatzea. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, euskarazko ikerkuntza bultzatzeko 180 ikertzaile bildu dira Iruñan Ikergazte Kongresuan. Asteazken goizetik ostirala bitartean 180 ikertzaile bilduko dira Iruñan nazioartean euskarazko ikerkuntza bultzatzea helburu duen Ikergazte 2017 kongresuan. Aurreko urteetan bezala, Udako Euskal Unibertsitateak antolatu du zientziari buruzko topaketa. Nafarroako Unibertsitate Publikoan parte hartuko duten ikerlariek haien proiektuen inguruko azalpenak emango dituzte. Kongresuan 122 komunikazioa aurkeztuko dira guztira, eta horietatik 7 ikerlari Nafarroako Unibertsitate Publikoan lan egiten ari dira. Gainera, Ikergazte 2017 kongresuan hitzaldiak 6 tailer eta 2 mahai inguru izango dira Nafarroako Unibertsitate Publikoak jakinarazi duenez. Patxi Salaberri, Nafarroako Unibertsitate Publikoko katedraduna ere kongresu horretako ikerkuntza batzordearen koordinatzailea da. Guztira 112 komunikazio aurkeztuko dira 63 ahoz eta 59 poster formatuan, zientziaren arlo desberdinetan. Hitzaldiak streaming bidez jarraitzeko aukera egongo da. Goazen titularren errepasoa egitera orain. Iruñeko udal gobernuan krisia dagoela diote Ezkerrak, Podemosek eta Arantzadik. Iruñeko udaleko dieta sistema dela eta kontuen epaitegiak irekitako prozedimenduaren aurrean gero abaik Nafarroako kontuen ganberari egin dio Yolanda Barzina eta Enrique Maia alkate ohiak ikertzeko eskaera. Ultzamako biogas plantaren auzi ikertzen ari da fiskaltza ere. Gaur da azken eguna Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea, eremu mistoan sartzeko 43 eskaera erregistratu dituzte dagoeneko. Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari egin dizkion aldaketekin kezkatua agertu da kontseilua. Labek ere, erabateko desadostasuna adierazi dio Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuari egin dizkion azken aldaketekin. Iruñeko udalak eta mankomunitateak hiriaren erdialdean zirkulazioa baretzeko jarduera planaren aurkezpena egin dute. Euskarazko ikerkuntza bultzatzeko 180 ikertzaile bilduko dira Iruñan Ikergazte Kongresuan. Eta bertzerik ez gaurkoz, mi esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte.
Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meak auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.